Mundu miragarria. New York, heroi batuak. Parisek nahi ezkaituenez, zilarkira joango gara, Julio Verneren eleberrian bezala. Eta nola demontre hartuko duzu arnasa espazioan, txoriburu? Zatozte, neuso kutxunak, espazioan ez zaituzte inorkurrumak entzungo! Badakit, ideia bat otu zait. Ekar dezagun lurrera min hartu baino lehen. Aldatzeko unea! Begira kosmozo morro eta astrokaturen jantzi berriak. Kaixo, neskamotiak, alias Cesar naiz, Parisetik zuzenean. Gure eroiak Uso jaunaren aurka borrokatzen ari dira beste behin. Benetan miragarriak dira, ezta? Tira, kito. Kito. Ara, zeuk esan duzu? Kanuar, lorerik ez oparitzeko esan izun. Bai, badakit, arrosa gorri bat eman izunean gorriak pasioa irudikatzen duela esan zenidan eta ez zenuen onartu. Arrosa zuri bat eskainin izunean zuriak maitasun aratza esan nahi duela esan eta hura ere ez zenuen onartu. Beraz, orain arrosa hori bat emango dizut. Internetek dioenez, adizkidetasuna irudikatzen baitu, nire lankide onenarentzat. Ziur zaude arrosa horiek ez dutela jeloskortasuna irudikatzen? Ez urdinak direla uste dut, ez itxaron, moreak, edo laranja kolorekoak agian. Ez didazu lorerik oparitu behar, badakin munduko lankiderik onena zarela, Kanuar. Primeran usaintzen du dena den, eskerrik asko. Hain da zoragarria, eta ni ere bai noski, lore sorta bat merezi dut. Tantoak erantzi! Adrienen poster berria! Marinette, eskolara berandu helduko zara! Hain da ederra! Adrienen argazkien bilduma iraganeko zerbait zela uste nuen. Baina oraingoan ez berdina da. Hauxe, lanerako da. Nire diseinuentzako ikerketa bat egiten ari naiz. Adrien iragana da. Begira galdu gabe bere begi berdei begiratzeko gai naiz. Marinette! Bai, guazen! Eta horrela sortu zen George Washington estatu batuarraren eta Marquis Lafayette frantziarraren arteko adiskidetasuna. Askatasunak mugarek izan beharko lukeela sinesten zuten bi gizon. Zorionak, film zoragarria egin duzue, aurrak. Garaiz amaituta gainera, Frantzia eta estatu batuen adiskidetasunaren astea ospatzeko New Yorken. Eskerrak nire gurasoek ez didaten zuekin joaten uzten, zuen falta oporrek dira niretzat. Burjoan dereñoa, zure gurasoek baimena sinatu dute dagoeneko, beraz gurekin etorriko zara. Zer? Aita txori deituko diot. Bestalde, zuekin joan ezingo dudala jakinarazi nahi dizuet. Zergatik! Atzeratu ezin ditudan azterketa mediko batzuk ditut, zeren... Laster haurtxo txiki bat izango dut. Mendelejev irakasleak bustie irakaslea ordezkatuko du. Oso zakarra da, eta zeharo aspertuko gara. Ez digut deus ere egiten utziko. Ondo zaude, lagun? Aitak ez dit joaten utziko, beti bezala. Ni ere Parisen geratuko naiz. Ongintzarako dirua bildu behar dut, baina nahi baduzu, elkar ikus gaitezke. Eskerrik asko. Hau da, ez filma elkarlanean egin dugu, beraz, Adrienek nirekin etorri behar du. Hau da, gurekin gure laguna da, eta lagunei etzaile huts egiten filmean bezala. Lafayette galtzerdiak Washington galtzerdiari askatasun aurkitzen laguntzen dio. Adrien, Washington galtzerdia zara, gure laguna, eta ni zure laguna naizenez, txangora etor zaitezen zure aita konbentzitzera joango naiz. Ezunekin joango gara! Eskerrik asko, Marinette, baina nire aita oso buru gogorra da. Ez diot sekula lagun bati utzik egingo. Adrien, zure laguna? Bai, noski, erabat gainditu dut. Beragatik sentitzen nuena, aitortzeko gaien nintzen ez, ero xamar jokatzen nuen. Bai, benetan? Hau lasaitua, azkenean Adrienen laguna nahi soilik. Adrienen atzetik dabilen ura izan beharrean, dagoeneko naiz bere begi berdeetan galduko. Eta ez dut bere lurrengo zoan nire kusinean botako, eta bere iragarki honenekin egin dudan bideo ikusteari utziko diot.
Eta zure poster bilduma? Ikerketa lanetarako behar dut. Ziur zaude New Yorkera berarekin joan nahi duzula? Ez alda, erromantiko egia. Ez, noski, lagun gisa itzel pasatuko dugu. Baina lehen da bizi, bere eta konbentzitu behar dut. Bat, New Yorkeko museoak Frantzia eta Estatu Batuen adiskidetasunaren asteari hasiera eman zion erakusketa berezi batekin, Clara? Halaxe da, bai. Gaurtik igandera arte soilik. Museoak Lafayeten ezpata jarri du ikusgai. Baita George Washingtoni oparitu zion arrano atzaparraren lepoko ere. Hori ez da bitxi arrunt bat. Dudarik gabe arranoaren atzaparra galdutako miragarri bat da. Prestatu nire hegazkina aireratzeko. Eta horregatik gure adiskidetasuna oso preziatua da, zure semean neure, hau da, geure laguna denez, New Yorkera gurekin etorri behar du. Neskato, nik... Eta mendik alde egingo zu. Adrieni New Yorkera joateko baimena eman diot. Benetan? Baina zuk normalean... Konbentzitu egin nauzu. Adrienen lagun ona zara antza. Jakin gabe ustekabeko aukera bat eskaini dizu. Bai, Adrieni New Yorkera joateko baimena ematea nire utxunea azaltzea baino errazagoa izango da. Gainera, modu horretan ez diot begiri gainetik kenduko. Adrien, zer duzu? Nire ikaskideak New Yorkera doaz bihar. Nik ere joan nahiko nuke. Tira, abantaile bat badu behintzat, entrenatzeko asti gehiago izango dugu. Gaur bezain ahul zaudenean, zugaraitzea ez da horren gozagarria. Bihar arte. Bihar arte, Kagami. New Yorkera noa, Adrien agresterekin. Lagun gisa, noski. Dena den, gu kanpoan gauden bitartean, nok babestuko du Paris. Dena kontrolpean daukat, tiki. Kanpora zoaz? Aste bete soilik, ez da horren besterako katutxo, baina ezin dizut ezer kontatu. Gure nortasun sekretuak babesteko, bai ondotxo dakit, milady. Baina Parisen zerbait gertatzen bada, gaizkinak umatu bat, sentimunstro bat, edo zer. Hauxe sakatu behar duzu eta albezain bizkorritzuliko naiz. Larrialdietarako soilik, noski. Noski, zoaz lasai, milady. Pariseko ordezko zaindaria izango naiz lankide itzela naiz, ez da ala? Zutaz bio naiz. Eta kabo txantxak, ados? Txantxazaletzat naukazuola, oso tipo serioa naiz. Ni New Yorkera joan naiteke, benetan? Marinetek konbentzitu nau emaizkiozu eskerrak. Baina egia esan ez dut ezer prestatu. Eta nire eskrima eskolak eta txinera? Natalik maleta prestatu dizu eta bizkartzaina zurekin joango da, arratsaldean abiatuko zarete. Bai, konforme aita. Hone jakin honekin abesten eritu naiz New Yorkeko Gentleman's Gazten azken edizioa atera zutenetik. Jack Marmol urdina, Cougar Gold, Monterrey ospetsua, Estatu Batuetako gazta zaporetsuenak dastatzeko irrikaz nago. Ezin dugu joan, Prague. Ladybuggy Paris babestuko dudala itzeman diot eta ez diot utxik egin nahi. Baina zure aitak ez dizu hemen gelditzen utziko, askatasun gehiago nahi duzu eta astebete zure aitak aske utziko zaitu. Gozatu, lagunekin New Yorkera joango zara. Utx egin diodala sentituko du. Ez horixe, ez badaki ez diozu utx egingo. Gainera gaizkileren bat agertu ezean ez deitzeko esan dizu. Eta zuk, gaizkileren bat ikusten duzu? Eta zerbait larria gertatzen bada? Zure sakelako akuma alerta piztu eta kito. Noski! Eta larrialdiren bat gertatzen bada, astrokatu bihurtu eta ziztu bizian itzul naiteke. Bikain, eta gero Ladybuggy kontatu. Horrela ez diotu txegingo. Bete-betean! Enelaztana, zugandik urrunegotea jasanezina izango da. Baina New Yorken bitxi interesgarri bat aurkitu dudala uste dut. Ladybug eta Cat Noir garaitu, beren miragarria kostu, eta nigana bueltan ekarriko zaitu.
Sentitzen dut, Luka, ez dugu sekula autobusa harrapatuko. Bai, hoixe. Txango hau oso garrantzitsua da zuretzat. Adrienengatik diozu, baina Adrien bertan egongo dela ez da garrantzitsua. Hau da, niretzat ez, Adrienentzat bai ordea. Txango garrantzitsua delako, baina niretzat ez, lagun bat delako soilik. Begira, Marinette da! Badakizu zer den garrantzitsua? Txangoak zeure burua argitzen laguntza itzala. Mila esker, Luka. Zorioneko zaudete, New Yorkera joango naiz, baina neuk erabaki dudalako soilik. Baina enago egoera hauetan bidaiatzeko prest, lehen klasean eseriko naiz. Kaixo, Marinette. Zein da zure eserlekua? Zugabe, hogeita mabibe. Oh, itzel, nire aldamenean justu. Tira, Marinette, zoa zure laguntxoaren gana. Egaldia zelkarrekin goza dezazuen, oso luzea izango data. Noski, nire senarraren ondo. Hau da, nire laguna. Arazorik ez. Lagun bat baino ez da. Dena ondo hortuan? Bai, itzel! Bero handia dago hemen, ez da? Lasai, neuk lagunduko dizut. Barkatu! Lasai ondo nago. Orain freskoago zaude? Ez da malez ez, eserlekoa izango da. Bero gailua dauka, ez da? Zutan dago! Ez, eserleko arrunt bat da, baina nahi baduzu neure utziko dizut aurrera. Alia lagundu, ezin naiz bere ondoan eseri, prestakuntza apur bat falta zaidala uste dut. Hegazkinetik jaisteko gara izabiltza oraindik. New York munduko hiririk erromantikoena da, neska. Parisen atzetik, noski. New Yorkien zaldi zuridun gordiak daude. Txakur eta katakume maitagarriak non nahi. Central Parkeko iluna barra, askatasunaren estatua. Mendik aldegin behar dut! Zer gertatzen da? Marinette, zora biatuta dago, aurrealdean esertzeak honekin golioke. Kendu burutik. Ikasle bakoitzak dagokion eserlekua dauka. Bustian dereñoak baietz esango luke. Arrenan dereño, hau ez da ikasgela bat, hegazkin bat baizik. Ados, konforme. Nire lekuan eser zaitezke. Bueno, gero arte orduan. Bai, hori da, inoiz arte, hau da, gero arte. Airegatzera goaz, jaun Andreok, mesedez tolestu maila eta estutu radikoa. Batetik 10 egan egiteari zenbateko beldurra diozu. Zehaztu nahi duzun erlaxazio maila. Izurte bat zara, eta olatu salto gazaz itxaso bare eta lasai batean. Airegatzera goaz, mesedez tolestu maila eta estutu radikoa.
Zoragarria da, ez da? Ai, barkatu! Hau da, barkatu! Barkatu, Marinette. Nire aitak dena kontatu dit. Zuri esker izango espalitzen nintzateke hemen egongo. Ezinezkoa zela uste nuen, zuk ez ordea. Besteengatik arriskatzeko prestak gertzen zara beti, bakarrik bada ere. Zerbait daukazu, Marinette. Zerbait? Bai, hile artean. Ez dakit munduko bikoterik kutxunena ala lotxagarriena den. Bai, Adrien lagun mundiala da, baina arrautza hautsi berri duen txitatxo bat dirudi. Ez ditu Marineten mezuak harrapatzen. Ze mezu ez ari zara? Marinetek ez dio seinale argirik igortzen, begira. Ze demontretan ari da? Larrialdiko lurreratze batean nola jokatu behar duen azaltze? Eta bapatean bazter guztietan zegoen. Txango honek Adrien ilotxa astintzeko lagunduko balio behintzat. Eta Marinetik sentimenduak argitzen eta bere buruarekin zintzoagoa izaten. New York operazioa? New York operazioa! Lotxa galtzen lagunduko diegu. New York ez da askatasunaren lurraldea? Ados, beraz... Nik... Zera esan nahi nizun, eskerrik asko nire aita konbentzitzeagatik. Lasai, ez da ezer. Lagunak horretarako gaude. Elkarri estu besarkatu eta bere lurringozo hau zaintzeko. Ez, tekno pirata da. Teknologia lapurtzen duen supergeizkilea. Lasai, ez larritu, dena kontrolpean daukagu. Bidaiari maiteak, eroin batuak zuen babestera etorri dira. Haran beldurgarria, Majesteak sortutako lehen adimen artifizialdun superheroia. Orduan! Majestia ez zurraragitan mundiala da! Sasieroi Amerikarrauei nola egiten den irakatxiko dien! Teknopireta atxilotuta zaude, ikusi eta ikasi! Zalduna eta txolarrea! Akabaturik zaude! Ondo zaude, Laztana? 100% erabilgarria, matxo. Ongi etorri estatu batuetara. Gozatu egonaldiaz. Heldu da, onzaren lunea! Dena bizkorregi gertatu da, ez duten aldatzeko astirik izan. Eskerrak superheroi hauek etorri diren, ezin nintekeen eraldatu. Denek Parisen nagoela uste dute. Lasaitxo, utzi ez zu bertako superheroiei beren arazo ez arduratzen. Oraingoz Pariseko berririk ez. Zertan ari da hori? Kapitain Argigor
etorri da trafikoa arintzen. Hemen gauza guztietarako superheroi bat dute antza. Tira, zer gertatu zen hegazkinean zure lagun Adrienekin? Zer, leiotik ilunabarra ikusten ari ginen, baina lagun gisa soilik. Ilunabarrak lagun artean ikustea oso ohikoa da. Paris gaizkilengatik salbu dago Ladybug eta Cat Noirrek lepidoptero garaitu ote dute, jarraian Clararen erreportaje bat. Astu Paris, zapo. New Yorken zaude. Zure aitak ezin zaitu kontrolatu, beraz senti zaitez aske. Zabaldu begiak lagun, eta une asko zatu. Ze ederra den ez da. Ira heldu berri dira. Ados, segi euren atzetik. Jasota, sarreran elkartuko gara. Bai ez goz, bai, mundia izango da. Logela nirekin konpartitu nahi? Oso ondo. Bi falta dira. Hortxe daude. Kontxo, galtzerdien filma ekoiztu duzuen ikasle frantsesak zarete, gu Armstrong Institutukoak gara. Bisitari batzuekin umezain lanetan? Ez dugu plano berik, benetan? Bi horiek bikote derra osatzen dute. Benetan, Aeon? Ez berriz hasi. Jendeari laguntzeko programatu nindute. Ez zaitez horren sudur luzea izan. Arrazoi duzu, bisitariak eta euren galtzerdiak babestuko ditugu. Entzunadi, lauko taldetan zuen logeletara joango zarete. Haritzazu ibilbide horriak, eta 2 minutu terdi barru. Argiak itzali eta zuen oetan nahi zaituztet entzun. Lehen eguna da! Baizue, adi honi, teilatuan festa txiki bat egingo dugu. Zatozte gurekin, baina ez esan inori. Mutil horrek festan ikusi nahi zaituela esango nuke, Sabrina. Agian lagun berri bat egingo duzu? Zuk uste? Festa txerritegi honetan izango da? Nik zorriak errapatzea nahi duzue akaso? Lotxagarria, Sabrina, igo nire maleta! Baina... Primeran, logela berean gaude. Chloerekin! Cesar eta Dupenchen? Enuen besterik behar! Ez, honek ez du bat ere itxura honi. Zer diozu? Zerbait egingo dugu? Zuk alaba diozu? Ez, txantxetan ari nintzen. Egoera hau benetan aspergarria da. Zer da zanando? Kontxo, barkatu, neskak. Kaixo, Marinette naiz eta hau Adrien nire laguna baino ez da. Ikusten, bikote derra osatzen dute. Ados. Teilatura eskutuan igo nahi baduzue, kanpoko eskailerak hartu. Bai, primeran pasatuko dugu, Ez dakit. Zer duzu, tartean sartu berezken nuela uste nuen? Umezain lanetan aritu behar badugu entretenitu gaitezen behintzat. Ez altzen nuen hausen nahi. Kontxo! Hori da martxa. Hau erdi, segi. Begira! Txorino tote! Hegazkin bat agian? Ez, hot dog jauna da. Kaixo, karapaixo, zatozte aurra!
Beraz, Molotov jauna heldu da, ogitarteko zaporetsuen erregea! Normalean ketchup jauna ziape justizia gilearekin etorri oita, baina gaur gauean bakarrik utzi dute antza. Mugi zaitezte bere ogitartzeko magikoak probatu nahi bat dituzue. Opa, Sabrina! Markatu aurrak, bi ogitarteko geratzen zaizkit soilik. Tira, lasai, guk hauxe hartuko dugu eta zuek beste hau. Lagun artean. Tori Adrien zuretzat hartzazu benetan. Ez, hartu zuk, Marinet. Haze parea, erditik moztuta kitxo. Nire txetak abiartik jauzi egin dute azkenean. Arrazoi duzu, bikote ederra osatzen dute. Bai, bueno, bi hauekin egoera korapilatxu xamarra da. Aizu, gitarra jotzen duzu? Lagungarri izango zaie kanta hau ezagutzen duzu? Chloeren urtebetetze festan dantzatu genuen kanta da, oroitzen? Bai. Nirekin dantzatu nahi? Zatoz! Irudikatuek ilore eder bat. Bart, oso erromantiko zeundeten ilargipean dantzan. Bai, osorro. Lagunarteko dantza bat izan zen. Begira, hango irakasle hura geitekanoa da. Atezain ere estaten diote, edozein ate teleportatzeko gai da. Hemengo superheroiek ez dute beren nortasuna sekretua ezkutatu beharrik, ez alda zoragarria. Lady Blogerako aipamen bat eskatuko diot. Oso jokabide errepikakorrak dituzte. Hau zorte txarra. Batera maitzen dugu beti, hau da. Trabatuta esan nahi nuen. Lagun on batekin bada ez zaita xola. Bai, lagun gisa, primeran. Badakit zer egingo dudan. Zerbait aldadadin benetan arriskutsua den egoera batean sentitu beharko lirateke. Zer? Burutik jota zaudeala? Estatistikek diotenez, sarritan muturreko egoeren aurrean pertsonen arteko sentimenduak indartu egin daitezke. Betiko banandu behar dutela sinetxiarazi behar diegu. Horrela beren benetako sentimenduak aitortzera bultzatuko ditugu. Hauxe da plana. Bisitak idatuan zehar Lafayette-aretoan bakarrik utzi eta BOOM! Makarudade supergaizkilea agertuko da. Eta maitatuak ez diren pertsonak baituko ditu. Orduan, Adrien mehatxatuko du eta bera salbatzeko. Etzazu baitu, izugarri maite dut. Ados, tira, agian funtziona dezake? Itxura itzela du, itxaron supergaizkile bat, nola demodu... Ikusiko duzu. Zuen zeregina bete eta utzi gainontzekoa gure esku. Sudur luzea ez izateko esan didazu, baina erabat inplikatuta ikusten zaitu. Galtzerdiak zaintzea baino divertigarriagoa da. Hau Lafayette Marquesaren ezpata ospetsua da. Eta lepoko hau George Washingtoni oparitu zion adiskidetasunaren ikur gisa. Kontuz, segurtasun sistema oso sentikorra da, alarma erraz aktiba daiteke. Guazen urrengo aretora, askatasunaren estatua ikustera. Lafayette Marquesak 19 urte zituen independentzia gerran parte hartu zuenean. Gaztea bezain azkarra zenez, jendea altxatzeko gaitasuna parta zuen. Yorktowneko gatazkan George Washingtonen tropei lagundu zien. Denek Lafayetteen bere biziko gaitasunari esker izan zela uste zuten, baina nik beste zerbaiten susmoa dut. Miragarri bat. Natalie, Paris babestu eta neuk babestuko dut New York. Nuru, zabaldueko ilunak!
Eklonizer, Lepidoptero naiz. Superheroi madarikatu horiek zure tresneria guztia ostu dizute. Beraz mendeku ardezazun, tresna teknologikoak klonatzeko almena emango dizut. Eta trukean Lafayeten ezpata ekarriko didazu. Ez duzu bomba atomiko bat nahiago? Ez, ezpata nahi dut. Mila 1886an Frantziak askatasunaren estatua eman zigun. Gustave Eiffelek berak eraiki zuen. Marinet, ezpatari argazki bat atera diezaiokezu, erabat ahaztu dut eta zalpenak grabatu behar dut. Estatua originala karri huts bat dauka oinarrian, eta bertan independentzia aldarrikapenaren kopia bat gorde. Entzungailoak galdu ditut. Ea beste aretoan dauden begira dezakezu, mesedez? Noski, berehala nator. Harri huts horretan estatua inauguratu zutenek utzitako hainbat artefaktu dituen kutxa bat dago. Hortutik ez du inorkireki. Ez dakitzuek, baina nik kutxa gotor horretan dagoena deskubritu nahi dut. Barkatu, zergatik ez duzu zure superboterea erabiltzen kutxara daraman atea zeharkatzeko? Superbotereak ez dira sekula norberaren onurarako erabili behar. Ongia egiteko baizik, gainera sartzerik banu, ezingo nuke kutxa ireki giltza Parisen dagoelako, Eiffel dorrean alegia. Benetan? Adrien? Marinet? Zer gertatzen da? Ze bitxia. Robotzar supergaizkilea izua zabaltzen ari da Parisen, eta oraingo zeilibak eta kanuarren arrastorik ez dago. Robotzar? Baina Markov New Yorken badago lepidopterok ezin izan du akumatu. Zertan ari dira? Ez dakit, baina estres mailen arabera bigarren fasearekin has gaitezke. Ados, aurrera! Bakarda de naiz, eta baitatuak ez direnak baitzera nador. Tekno piratak ies egin du? Indartsuagoa dirudi. Ezin dut ongi irakurri. Zerbaitek eskaneatzeko gailuak oztopatzen ditu. Aizu, teknologia berrien zalea zinela uste nuen. Zer egingo duzu ezpata horrekin? Antena gisa erabili? Ez daukat umekerietarako astirik! Kanuar ez da nirekin harremanetan jarri salbu egotea espero dut. Zer egingo dugu, Marinet? Ez algenioke Lady Buggy abisatu behar. ¡Cámpora! Txolarrero ibatu eideika! Teknopirata! Hemendik aurrak, utzi heldu honesku! Zure boterea neurea izango da! Zer? Inork ez du nigandik ies egiten! Marinet ardizkoan dago! Plak, ertzea kanpora! Acabó, porras. Tiki, tanto aquí sí. Bye.
zara hemen? Historio luzea da. Non dago Marinet? Babesera eraman dut, zergatik zaude Parisen. Gerosiago azalduko dizu. Natalie, sentimonstruaz libratu zaitezke. Dagoeneko ez dugu behar. Osorik zurgatu zaitzakedan. Parisetik gu laguntzera etorri zara? Bai, Frantzia eta Amerikako estatu batuen adiskidetasunaren astea bultzatzera, noski. Ikusten? Ekiteko ez dute inoren baimenik behar. Kanduarrek ez du sekula baimenik eskatzen. Ez da alakatutxo? Ontzaldunari eta majestiari abisatu dizu. Ezin izan du, baina badakizu zer, guk ere ez dugu inoren baimenik behar. Ez duzu planarekin jarraitu nahi? Eurak bezalako seak garela erakutsi diezaiekegu. Toro jabeak elkarrekiko leialak eta oso eraginkorra. Zoaz atxeden hartzea, Paris babestuko dut. Enekien alde egin beharko nuenik, azken orduko erabaki bat izan da. Zure zentzugabekerien erruz Paris babesik gabe geratu da. Iesikoa! Bai, gure muturren aurrean. Zergatik ez dira zu esan etortzikoa zinela. Haserretuko zinen beldur nintzen. Zuzen zeuden. Ikusten duzun bezala, zerrenago. Buru jabeak elkarrekiko leialak eta oso eraginkorrak? Bai, jagian urrunegi joan naiz. Teknopirata! Eman amore! Ez duzu iesbiderik! Kataklismoa! Kuturna! Puzgailu bat? Ze demontre egingo duzu horrekin? Ideia bat daukat, baina ez duzu atsegingo. Zertarako amore eman, estatu batuetako eroirik maitatuenen aurka mendeku hartu bat ezake! Mireiki, zure konfiantza galtzearen beldur nintzen? Antza denez dagoeneko ezin nahi zutazki. Nahikoa horrengoz, teklonitzer. Zer gertatu da? Sar zaitez utzi ez bat alurrean. Zer egin duzue? Nire errua izan da. Zergatik ezkaitu zue abisatu, eta zuek zertan ari zareta hemen? Laguntzera etorri gara. Benetan, zure puzgailu magikoarekin? Bai, hori da. Ladybug miragarria! Berra biarazten. Mil esker, Ladybug. Oso arriskutsuak zarete. Ez gu laguntzen! Zu ere bai, abisatuko zenigula esan didazu. Zuen benetako nortasunera ikusteko agintzen dizuet. Eman zuen miragarriak, Parisera itzultzean emango dizkizuet. Ez da posible. Egia da, huts egin dugu, baina dena konpondu dut. Zure botereak adnuaren akatsak konpontzea bada ez zaitu behar. Hobe da horrela. Zer gertatuko litzateke aran konpontzeko gai izan espazina edo robot bat izango ez balitz? Ezin dizkiegu gure miragarriak eman. Geldior! Agindu bat da! Ados, Kwame jaten eman ondoren Parisera itzuliko gara robotzaren bila.
Gaur desagertu berri den supergaizkile batek Paris erasotu du Clararekin zuzenean. Paristarrak harriturik daude. Non sartu dira Ladybug eta Cat Noir? Ladybug hondamendi hau konpontzeko gai izango zena. Luzeegi itxaron dugu. Beranduegi da dagoeneko. Parisera itzultzean kutuna erabili dezakezu. Nire botereak gaizkile jakin batek eragindako kalteak konpontzeko objektu magiko bat ahalbidetzen dit eta robotzarrek alde egin du. Beraz ez dago konpontzeko aukerarik. Nire errua izan da. Zu beti bezain fin aritu zara. Ez dut nire miragarri hau merezi. Paris babesgabe utzi eta dena izorratu dut. Eta aran beldurgarri robot bat izango espalitz, kalte larriak eragingo nituzkeen. Tantoak erantzi. Erpeak barura. Arren barkaidazu, lagun. Ez! Plaguko egiten dizut. Zer? Ez dut beste inor arriskuan jarriko. Eta zu are gutxiago. Itxaron! Cat Noir! Luze joan da egoak azken aldiz luzatu nituenetik, Gilbert. Gilbert? Marki jauna? Arrazoi nuen. Bitxiura arranoaren miragarria zen. Zuetzara, Gilbert! Zure maisu berria naiz. Eta aurrekoaren antzera amets handi baten atzetik nabil. Eta zuk lagundu nazakezu. Liri naiz, askatasunaren kuamia. Pertsonak bere gaitasun osora heltzeko dituzten trabetatik askatzen ditut. Aul, xamarra naiz egia esan. Ederki, gaitasun horrekin Ladybug eta Cat Noirren miragarria kostuko ditut. Adrien Agreste? Ez dago hemen, andereño. Marinette ere ez. Misio bakarra zenuten ikaslei begirik azkentzea. Hala egin dugu. Eta Marinetek Adrienengatik sentitzen duena argitu beharra duela deskubritu dugu. Beraz, eurei laguntzeko supergaizkile bat sortu dugu. Zer? Lasai, Lastana. Ama ez dut ulertzen. Zuk diozunez, jende honak ezer egiten ez badu, gaizkiak garaitzeko aukera gehiago ditu. Zer egin dut gaizki? Lastana, ikasle frantsesak eta zeuen buruak arriskuan jarri dituzue, ongia egiteak erantzukizun handia eskatzen du. Lagunkoiak izaten saiatu gara asper-asperrekin da geuntelako, ez gara haurrak superheroiak baizik. Zuen misio bakarra ikasle frantsesak zelatatzea zen eta huts egin duzue. Teknopirataren izan parte hartzea debekatzen dizut, ez zaude prest oraindik. Nola egongo naiz prest saiatzen uzten ez badidazu. Ladybug eta Cat Noirri ez diete debekurik jartzen. Eta horregatik zugaltzeko zorian egon naiz. Goazen, Olimpia, gure zain daude. Nire errua izan da, geldiarazi egin behar nuen. Berak erabaki du. Ez zeneukan ezer egiterik. Mike Rochik, ez izenez teknopirata, desagerturik jarraitzen du. Harrapatzen duten arte Frantzia eta Estatu Batuen adiskidetasunaren ospakizuna atzeratuko dugu. Presidenteak arrazoi du. Jende pilaketak oso arriskutsuak dira. Teknopiratak nonbait aske jarraitzen duen bitartean, zaudeten lekuan babes hartzeko eskatzen dizuegu. Bitartean lanean jarraituko dugu eta harrapatzen dugun arte ez dugu atxeden hartuko. Askarazazu! Ez dut nire mendekua baitu! Zenbat amorru, norde montre naiz nizu geldiarazteko. Teklonizer zure botereak itzultzen dizkizut. Eta opari moduan zure mendekua amaieraraino burutzen lagunduko dizun arma gehigarri bat emango dizu. Hauxe baino ez duzu esan behar. Liri eizaegoak. Eskerrik asko zuen esfortzuak. Marinette? Eskatu, laster garaituko dugu eta. Adrien, igo autora, enion zure lagunari jaramonik egin behar, niri hori arriskutsuekia da. Zapo, zatoz! Ezin dut, sentitzen dut, Marinette. Gogorra legindu zara. Zu bezalako lagun batekin gustura asko geratuko nintzateke. Aitak arrazoi du ona etortzea sekulako akatsa izan da. Ze demontre duzu, Marinette? Zure erreguen zain zegoen, neska? Baina, berak erabaki du, zer espero zenuen.
Bosta xola nik espero dudana, zer da idien zuretzat lagun bat ala zerbait gehiago. Hauxe duzu zeure buru argitzeko unea, Marinet, alde egiten utziko diozu ala ez. Adrien! Itzuli! Karnuan galdu dut, ezin dute Adrien ere galdu. Ez! Itzul zaitez! Itzul zaitez, Adrien! Adrien! Maite zaitu. Amore ematen dut! Enuen Frantzia eta Estatu Batuen adiskidetasunaren ospakizuna izorratu nahi! Hiritarrak libre senti daitezen! Nire askatasunari uko egin behar badiot! Alas egingo dut! Amore ematen dut! Atxilotu nazazue! Aurrena joango naiz. Ni naiz kaltetu ezin duen bakara. Ez zaitezte izutu! Nik zuen askatasuna baino ez dut nahi! Askapena! Majestia! Zure boterearen beldur zara! Beldurretik askatzen zaitut! Supera usartzen ditzen naiz! Zerraza! Ontzalduna! Zure moraltasunak nahi adina aldiztekitea eragozten dizu! Zure kode etikotik askatzen zaitut! Izaki bihozgabeek ez dute nire errukia merezi! Ez aldakizu aparkatzen! Victory! Hiritarren askatasuna babestuko zenuela itzemaz zenuen! Promesartatik askatzen zaitut! Munduaren liderra norden erakutsiko dizuet! Bete nire esana! Aknago askatasuna! Atezain! Guztien onerako irabazi pertsonalei uko egiten diezu! Hausikietatik askatzen zaitut! Vatikanoko artxibo sekretuak miatuko ditut! Ez, badakit, Ingalaterrako erreginaren altxorgela! Lan bikaina Miraklonizer, konekta nazazo. Ladybug, Cat Noir, nire New Yorken nago, festa izorratzea nahi ezpadu zuen, zuen miragarriak eman behar dizkita zuen. Zerbait egin behar dugu. Gure amek ez digute uzten oroitzen duzu? Bai, baina nire amak batzuetan arauak hausteko daudela esaten du. Guazen. Bai! Bakarrik gaude, ez dugu lortuko. Oker zaude, Ladybug eta Cat Noir ere hemen daude. Benetan ari zara, iaia betiko desaktibatu zaituzte. Lepidopterok supergaizkilaren botereak biderkatu ditu. Beraz, euren laguntzarik gabe ez dugu sekula garaituko. Nerabeak baino ez dirata. Gu ere, bai? Ados, badakizu zer? Saiatu egin behar dugu. Azken itxaropen izpiak gara. Estatistikoki zuzena da. Baina nola demontre aurkituko ditugu? Niretzat ez dago nortasun sekreturik. Ados, alde batean ni, armarik gabe eta oinarrizko entrenamenduarekin. Bestaldean superheroi altxuen talde zoro bat. Berdindu samar dagoela dirudi. Ez duzu ezaborra birziklatu, ez da liburua itzuli ere, atxilotuta zaudete. Ez gintuzun horrela entrenatu, jauna. Hotelean geratzeko esan ditu. Zure nagusiak errespetatu! Marinette Dupin Cheng, Ladybugen laguntza behar dugu. Sentitzen dut, ezin zaitut lagundu, ez dut ezagutzen. Zure jantzi kuantikoa gizakien adimena nahasteko egina dago eta nien naiz gizakia. Zer? Miraklonizer teknopirata akumatua da. Lepidoptero New Yorken dagoen seinale. Zure laguntzarik gabe ezingo dugu sekula garaitu. Ez dakit alko dudan. Beragabe bitxi xamar sentitzen naiz. Neuk konponduko dut. Cat Noir, New York eta Ladybugek behar zaituzte.
Dagoeneko enaiz Kat Noir. Gizakiek akatsak egiten dituzue, antza? Nire akatsa barka ezina da. Ezingo nioke begietara begiratu. Ez dakit algo dudan. Beragabe bitxi xamar sentitzen naiz. Zure neska, zure zain da. Poste naizu berriz ikusteaz. Ez zaitez horren melenga jarri. Norekin ari zara? Nire kuamiarekin. Teknologiak ez ditu kuamiak antzematen. Beraz zure laguntxoak ezin hau ikusi ez da entzun ere... Ezin dugu denbora galdu. Lurreratu baino lehen hegazkinera itzuli behar dugu. Black, erbia kanpora! Akumaren eskutaleku hautsi behar dugu. Eskubinetan dagoela uste dut museoan jarrita zeuzkan jada. Orain ordea, Lafayette George Washingtoni emandako lepokoa soinean darama. Miragarri bat da. Noski, horregatik bihurtu da horren boteretsu. Lan ona, milady. Azken aldia izan dadila entzun. Barkatu, zuri utxe egiteko beldur nintzen ez naiz egia esatera usartu. Ergel utxa naiz. Miraklonize, reitu da urrengo pausoa emateko unea. Emadazu hori! Aizu! Ladybug, Kat Noir, misila zuen errultze hortitzen bada. Mundu gerra bat hasiko da. Zuen miragarriak nire manezean, noski. 5 minutu dituzue. Tik-tok, tik-tok. Ados, lehen da bizi Mirakloni zerri miragarriak enduko diogu. Horrela aztikeria utzi eta superheroi heldu guztiak askatuko ditugu. Eta trukean bera desakumatzen lagunduko digute. Ezin gara beraren gana hurbildu. Ladybugentzat ez dago ezinezkorik. Kutuna! Munduko superheroirik indartsuena giltzatako batekin garaituko ditugu? Ze interesgarria. Bai, nola erabili behar dudan deskubritzen dudanean noski. 4 minutu eta 25 segundo. 4 minutu eta 24 segundo. Aran, askatasunaren estatuaren barrualdea ikusi dezaken. Begira, argizuzia daukan besoan eskailera bat dago. Primeran, baina nola demontrez hartuko gara superheroi talde bat atzetik badugu. Atezain! Atea zeharkatzeko duen botereari esker, atezainek estatua barruan ezkutuan sartu gaitzake. Baina orain bere jakimina asetzeko erabiltzen du soilik. Ez digu sekula lagunduko. Baina nola aurkituko dugu, edonon egon daiteke. Bere jakimina gure onurarako erabiltzen. Txolarre, kasa eta egunkari horrekin opari eder bat bildu. Ados. Aran! Irakasle maitea, gaurkoa egun itzela izan da, eta eskerkisa oparitxo bat ekarri dizugu. Zure gustukoa izatea espero dugu. Askatasunaren uartean elkartuko gara. Aurrak? Giltzak horren beste atsegin dituzunez, zure gustukoa izatea espero dugu, Yes eta Eonen partez. Noski, nola etzain lehenagotu. Hemetxe dago, estatuaren kutsa gotorra irekitzen duen giltza. Ez, utzi da zue kutsa barruan zer dagoen ikusten! Oso gutxi falta da! Neurea da orain! Txolarre! Kaixo gazte, hauxe esan baino ez duzu, Liri askatasunegoak! Liri? Askatasunegoak! Lasai!
Niko hartarazi nien. Ladybug, Cat Noir, eman zuen miragarriak behingoz. Inola ere! Kataklizmoa! Ez duzu kalte gehiago egingo, akumatxoa. Askatu gaitzetik! Kito! Agur, tximeletatxoa! Ladybug miragarria! Baina, zer gertatu da? Hartzazu, esku honetan dago. Agindutakoa bete ez dudanez, ez dizkidazu nire armak sekula itzuliko, ez da? Miragarriaren boterearekin dagoeneko ez dituzu behar. Oker nengoen, nire txolarre txikia arrano ausart bat izateko prest dago. Eskerrik asko, ama! Zera, eskerrik asko jauna. Jada ez du axola. Jantzi berri horrekin argi eta garbi dago txolarre emakumezkoa dela. Baita ontz zalduna eta txolarre originalak iraganeko kontu zahar bat direla ere. Denborak. Errealitatea onartu duen seinale. Kezkatzen gaituen arren, azteko arriskuei aurre egin behar dizue. Mil esker gure alaben inspirazio iturri izategatik. Bete-betean! Nire teoria zuzena zen. Miragarri galdu gehiago daute, eta dauden lekuan daudela, neureak izango dira. Aran, zer egingo duzu gure nortasun sekretuen informazioarekin? Ez larritu, elkarra agurtzen dugunean nire memoriatik ezabatuko dut. Eskerrik asko gu berriz batzeagatik. Parisen ikusiko gara, milady. Udaletxeak robotzarrek eragindako kaltea konpontzeari egin dio. Gure eroiak faltan sumatu ditugu, baina arrazoi on bategatik izan da. New Yorken misio garrantzitsu bat burutzen ari ziren. Marine, denak zure zain daude. Oroitzen duzu Adrienen sorpresa, zure laguna? Ez daki, Italia. Bihar Parisera itzoliko gara. Ordura arte pentsa dezakezu guazen. Chloe, pozten naiz azkenean ongi pasatzen ari zarela jakitea. Ez horixe, bihar etxera itzuliko garelako nago pozik. Orain, odei handi eta bigun bat zarela pentsatu. Orain arrano miragarria dagokion kutsara itzuli behar da. Bidai luzea egin dut beraz zenbaidazu niri neskato, enago umore honez. Ez, arrano miragarriaren eramaierik onena dela erakutsi du. Gera zaitez gurekin, elkarrekin superheroien belaunaldi berri bateratuko dugu.